Bukatu da ikasturtea, eta horrekin batera pisuak usten ari dira. Eta guk, ba pisukidei, agur esango diegu jada. Errekalde horren hasi genuen abentura. Ai, egoak ebaki banizkio... Bueno, egoak ebaki banizkio ezen gizakia izango. Ba, ongi abesten zuen, eh? Dutxan ederra dantzaldiak egin zizkiguna. Puf, eta nire txupitoa... Jode, Nafarroa txupitoa... Ze oroitzapenak. Inork ez du nahi Nafarroa, beraz, niretzat hartuko dut. Biba Rusia! Txin, txin! Iau! Puto asco, tío. A ver, le he cumplido por debilidad. Pero aunque nunca volvieras, pero... Ey, itxasoan gora dijua luparekin. Itxasoko olatuek izkutitza ekarri dute. Itxasoarekin batera. Oñatira mugitu ginen gero, eta han, antzeman genuen bai, Oñatin bizi zirela zaborren bilketari dagokionean, baina almejak, ze kaskarrak, hor ere antzeman genuen itsasotik oso urrun bizi direla. Itxura ona, eh? Itxura bai, usaila. Ea, ba! Arrura. Zara batea. Mundiala, eh? Mundiala. Voilà. Bertatik bizioen erreinura igaro ginen. Eta bertan ederki irakutsi ziguten barbizuarekin amaitzeko metodoak zeintzuk izan behar diren. Gainera, merengea gustatu, hori da hori jatea. Hori da hori datxegitea. Barbizuarekin amaitu! Bizarra. Adierazpen bat. Este tercer ikusten. No more picolos, living in Basque Country. No more picolos, living in Basque Country. No more picolos, bizikleta hartu eta Iban Maio bagina bezala igorreraino iritsi ginen gero. Han, benetako estralurtarren abestia ezagutu genuen txingorra lagun. Igorren gaude eta kriston kaskabarra, espero dugu laizter joatea barrura. Ja. Hau gu geu gara, eta hemen erdian gure txakurra. Etorri gara, espazion txian, eta hau da egiten dugun txisa. Eta denok batera, arratia konkistatuko dugu. Eta Igorren faltan bota genuen astoa, Extremaduran aurkitu genuen. Hori eziren horiek arrantzak egiten zituena, ederrak orgasmoak. Eta gainera, burua ardotan sartzea ezitzaien batere axola. Ederra, dastamena. Ojalá la tierra vaya hasta el carrer, tío. Venga. Esto es tu jardín. Ya.
Eta Extremaduratik... Bilboko te antrokira joan ginen. Bertan, erakutsi ziguten ostegunetan Bilboko antzokian dantza asko egindakoak direla. Eta hori dantza egitea baldin bazen. Eta Igorrekoak estranluktarra baldin baziren, biak batuta, ederra dantza festa montatu ziguna Baionako gizonak. Hori zen hori astronauta. Horrez gain, mezu subliminalak ere igorri zizkiguten. Beraz nahasiko dugu, orain. Orain nahasiko dugu. Eta muga hori otsiko dugu. Muga puta hori ez baituko nahi. Honekin ba, iritsi da zazpipisuen errepasoaren amaiera, eta orain bozkaketak nola izango diren azalduko dizuegu. Pisu bakoitzak probetan irabazi dituen puntuei koma kenduko zaie, eta modu horretan 14,5 dituenak 145 puntu izatera pasako da. Gero, webgunean puntuaketak emateko tokitxo bat irekiko dugu eta bozka horiek gehituko zaizkie lehenagotik lortutako puntuei. Eskerrik asko, ikusi gaituzuen guztioi, gustoko izan duzuelako, ikusi gaituzuen guztioi, gure lagunak zaretelako eta agian ez zaizuelako gehiegi gustatu, eta nola ez, eskerrak ez gaituzuen hori ikusi ere. Ondo izan, eta hurren arte. Agur! Pixukide lotxagabeenek, saltxeroenek eta topatu batik dena emateko prest daudenek gozatu ahalko dute. Asteburu eder bat Nafarroan, Zubitik salto egiten edo erreketan jauzita edo kobazuloak esploratzen. Eta neka eginda amaitu ostean, bi gau nekazaletxe batean pasako dituzte. Augustia, inguru abenturako gazteen eskutik. Oarra, langituak behar bat dituzuen lasai, gukera bango dizkizuegu.